Bastak zera, lan bikaina egin duzue. Janaria, Ondo aprobetxatu dugu eguna. Joe, benetan, barnetegian primera jaten dugu. Hori da onena. Egia da, etxean baino hobeto. Euskara janaria bezain ondo sartuko balitz, zemauka izango litzatekeen. Ulertzen dizut, niretzat ere zaila izan zen. Pazientzia pizka batekin lortzen da. Jesus motel, gauzara klasetik angoen itxegitea. Bain zuk ametzetan ere, euskaraz egiten duzu. Ba, esea. Lazaiz, hori guztioi dezatzen zaio. Anima motiko. Zai zara, lazai. Ezin dut aritzekin. Ezin dut hainbeste kontzerturekin. Gehiagia da. Zentose, general zekizkien, zekartakien, mantugun, zenezaketen, genikadiz, ginen zeudete, ezin dut, general dara batzu, dakizkite, dakarkagu, zintzaidan, genuion, zenuten, relatiboa, kontentoa, trinkoa, udonabea, dominalizazioa, Ez, da euskara batua. Ez, baina barruan zera mana da. Ez etxi! Baina, nora doa? Baina, hau zen postrea? Jo, ze esageratuak diren ikasle hauek.